Alkate jaunak esan duen bezala, Euskaltzaindia eta udalaren hitzarmen baten fruitua da bigarren liburu hau, eta eskerra eman behar zaio udalari eta udala ordezkatzen duen alkate jaunari. Zertara dator bigarren liburu hau, edo zertara dator toponimia liburu bat plazaratzea, Getzoko udalak bere plangintzan dauka toponimia gizartaraztea, baina horretaz bain gogoratu behar da, edo jendeari izan behar zaio, Nazio Batuen erakundearen 9. Konferentziak erabaki zuela toponimia gizartearen ondare ukazina dela eta ukitu ezina dela. Eta orduan erakunde publikoen bete beharra da zaintzea eta zaintzearekin batera jendeari eskaintzea eta nolabait erabiltzaileen esku jartzea, eta hori da udala egiten ari dena. Ikerketa luzea izan da, hasiera baten ikerlari bi egon ziren, Nabagoi eta Sofia, gero egin genuen liburua, baina liburu hori egin zenetik, liburu hau egin amaitu den arte, beste bigarren ikerketa bat egin da, etxe joan gara, joan naiz, galdetzen datuak biltzen, bereziki desagertu diren baserri guztien kokapena aurkitu nahian, kasu askotan lortu dugu, ez beti, geratu dira etxe asko kokatu gabe, hala eta guztiz ere lortu dugu egiten, orain dela 100 urteko Getzoko mapa bat, zeinetan baserri gehienak kokatuten ditugun, eta gero liburu era egin dugu. Liburuan 1300 izen azaltzen ditugu, guztiek ez daukate sarrera, irakurleak hartuko du eta ikusiko du Ibarra sarreraren barruan agertzen direla, Ibarra Goikoa, Ibarra Etxuena, hiru baserri. Nolabait loturi daudelako eta lotura hori azpimarratu nahi izan dugulako. Saiatu gara lortzen desagertu diren etzen argazkiak, nolabait izena eta izana ere ezagutu ahal izateko, beti ez dugu lortu eta liburuaren bidez dei egin nahi diogu getxostarrei, horlakorik baldin badaukate, Euskara Zerbitzuaren esku edo bibliotekaren bitartez gure ganatzeko interesgarri izango litzatekelako hori guztia eskuratzea. Eta, pentsatzen dut, hau ez dela azkeneko pauso izango, gure asmoa da pixkat harrago joatea eta hau interneten bidez edo modu eraginkorrago baten plazaratzea, eta horregatik nahiko genuke jendeak zer ikusten baldin badu edo hutsune bat edo gehiago esateko baldin badauka beti gaude prest eta ez dugu hori kajoi baten utziko. No sé si hace falta